Uste dut momentua ba, egokia dela. Azkenean ba, goi mailan 15 urte dara matzat, 1989 garren urtetikan, iaz arte. Eta ikusten nuen ba, goi mailako kirolaria azkenean oso zentratu dagoela norberan kirolariaren buruan. Eta bon, ikusten nuen ba, denbora gehiago pasan nahi nuela nire aurrarekin, nire familiarekin. Eta orduan ba, alde hortatik erabaki hau hartzea ba, pentsatu nuen. Beste aldetik ez dira momenturik hoberenak gure kirolarentzat. Garai batean nik uste hobeto bizi ginela, konpetizio gehiagotara joaten ginean, konzentrazioak egiten genituen eta gaur egun ba, ikusi dut nire burua proba bat edo bi prestatzen urte guztian. Selekzio frogak eta munduko txapelketa edo Europako txapelketa. Eta azkenean ba, konpetizioa gustatzen zaion pertsona bati, nire bezalako pertsona bati ba, konpetizio gutxi dira motivazioa mantentzeko. Netzako lorpenik kutsunenak edo izango lirateke Espainiako txapelketa irabazi nuen lehenengo urtea, kadete mailan, 15-16 urterekin. Gero Europako 23 urte azpiko txapeldun geratu nintzenean, kabat 500 metrotan. Eta gerora, nola ez, ba, munduko txapelketak bitan irabazi zana, nire errelebo kideekin. Eta horiek izan dira txapelketarik ere esanguratsuenak. Eta aldi berean, emaitzetatik kanpo egon diren beste ba, lorpen batzuk edo arazoei aurre egin izanak eta harri horiek ba, gainditu izanak ba, bi horiek izan dira garrantzitsuenak. Garai batean, bai, nabaitzen nuen ba, joku olimpikoa zirela ba, azkeneko helmuga. Baina gero perspektibarekin ikusten zu egoera guztia eta konturatzen zera ba, joku olimpikoak 4 urtero direla. Niko emaia 15 urte eman ditut, baina horrek ez du esan nahi momentu horretan lortuko duzunik, nahiz eta Europako txapeldun izan, munduko txapeldun izan. Azkenean egun bakar bat daukazu joku olimpikoetako sailkatzeko eta azken finean ba, egun hortan egon bartzera. Orduan oso kiloari gutxik lortzen dute eta zorteak sekulako garrantzia dauka. Vale, ocurre donde. Aprovechar el equilibrio para hacer... Palde batetik garrantzi asko ematen diot bai denborei, bai kirol zientzari eta teknikari eta bideoak analizatzeari eta guzti horri, baina aldi berean pertsona izaten dut kontutan, azkenean ba, kiloariak pertsona dira, eta alor hortan sakontzen saiatzen naiz, noizean behin ba, kiloariekin kafe bat hartzen, hitz egiten, zer moduz dauden ba, hitz egiten, ze pentsatzen duten edo ze sentitzen duten egoera ezberdinetan, eta zati hori saiatzen naiz gehien bat zaintzen.